Amar, zemakiarekin dabilena Iñaki Armendia, hiru zemakiarekin dabilena Peño, Borja Sekularekin, 11 zemakiarekin Santi Leguria, 12rekin Unai Erbaile, eta 4 zemakiarekin Jesus Zamala. Beraz, hurbildu marrara, eta berriz, epailea eta alde zutena iriki eta saiatuta jarri lerroetan alde zuteneketan zutemen. Este baina behatzi ezkene beliko. Favorito duzirek, Duzirek. Ez tiro dugu txan dugu. Bat, bi eta hiru! Eta ertera, onza donago dugu. Lehenengo Zaldikoa, bigarren Atamala, hirugarren Iñaki, Amabi zemakiarekin Unai Erbaile, Santi Leguria, eta Hortikoa atzatik Borja Sekula ere. Lehenengo datorrena Paul da. Bile zaudia baten adia. Bigarren adia, kolilla. Zengari. Oye, bile zaudia eskagarra. Zengari. Ai. Nagusi, horrek euro zaila. Ariane dator. Epela. Hau ere, lekoa dator. Zengari. Zengari. Venga. Zengari. Zengari. Ego, zebili baina horretan. Eta hemen Santi eta Hiru buelta dire. aurrean gogoratua. Zengari. Eta Pedro Saizar. Seigarren eta Txaloak, guztiei eta batez ere Ariane eta Santi bukaera inuten Gari, ez dugu numerko dut. Muchas pengatu, presidente Susa, baina eta dugu. Undori? Qué fuerte. Lehenengo jazten dagoena, Ariane egitura, Azabai, Zaldiarekin, bigarren, Santi Leguria, Sin persona faltasala una. Sin persona dela faltasala vuelta bat. laugarren, Kaiz Zaldiarekin, seigarren, Peño, Borja Sekula, beharrekin, zazpigarren, eta Zaldea itxiz, Jesus Zamala, Grupo Zaldiarekin. Beraz, batotela, antolatzaileak, eta saria jaso behar dutenak eta eman behar dutenak saria jasotzera eta ematera. Eta etorritago guztioi mila esker eta komediantena, udangoan gehiago hobea. Eskamila guztioi.